dut denoi, ongi etorria ematea, eta plazerra da, eta eskerrek beroenak eman zuten, alde batetik utxak dengo egindilariei, beraiek 30 urtean estaltzen ari direnak baita ere, eta nola ez hori eskaini digun bertso apartaren goti. Txalo bat, uste. Eta nola ez, bereziki eskerrak, hau, ekitaldi honetara dut duzuten den hori. Zuek gabe, egin esan, hau, eder izateke posible izango. Egia, hemen, gaurkoan, daukagu AED-ko 40. urteurrenaren hasierako ekimena. Baina hemen dagoena ez da. Hemen ikusten duzutenaz bai, aparte, eskuarria aktualeko ez dute sarrera, beste gelatxo badago prestatuta likurutegian, hemen jarri ezin dituen itxikeria eta bestelakoekin. Hemen ikusten dituzten kartelak, 40 urtean zehar AED izan diren kartelak, ikusezak zer nolako bilakaera ez duten, eta gero kanpoa deatzen eusketxo bat, bizatutan banauta, elkartearen, nondik horako historia, eta nola ez, zer geratzen zen. Esan bezala, hau da hasiera, baina ez da azken puntua. Orain, hasiera honetatik, udazkenean izango dutu hurrengo ekitaldiak. Lehena, urriaren 22an, antzezlan berri bat aurkeztuko dugu, Amaian Zutian, eta gero azaroan bertan, kultura ardatz hartuta, beste hainbat ekimen izango ditugu. Hala nola, mahai ingurua, dokumentala, eta ikuskizun bat, ez? Momentuz, Joseba Sarriomendia eta Rafa Rueda bezalako artistekin, atzordua lotzen ari gara, bertso musikatuko ekitaldi kultural, uste, aipagarri bat. Eta gogoan, ikusiko duzue ekitaldian zer erakusketan zehar, baina urteurrena zehazki azaroaren 29an izango da. Baina gu, azken jaia egingo dugu abenduaren 2an, Euskararen egunearen bezperan. Eta hor, egun osoko, nola baiteko, ospakizuna izango dugu hasi batzetik, eta ilunabarren arte, hainbat ekimen, eta nola ez, bajar batekin, izango dena bitartea. Danok zubiak zaudete, nik uste dut, danok zelebratzeko eguna izango dugula, gaurtik hasi, nola ez, etorkizunen ere, espero dezagun, ala jarraitzen. Mila esker denek, berriz.